Kaixo lagunok! Gaur Tximeleta gelako momia taldekoek asmakizun bat egingo dizuegu. Asmatzen duzuen zertua da! Hueskako munizipio bat da. Neguan hotzan dia egiten du. Marko Porzio Katon konkistatu zuen 194an Kristo baino lehen. Orko katedrala 1082 urtean egin zuten. Erdi Aroko zubi bat du. Hasi zuten 1486an eta bukatu zuten 1554an. Komarkako kapitala da. 72 kilometro neurtzen. Izotzezko jauregi bat du. Hiri honetako izotz hokei talde bat dago, eta Espainiako Superliga jokatu ohi du. Eski ikastaroak daude. Probintziak iparran kokatuta dago. Galino hirugarrena Aznarez Aragoneko kondea errepoblatu zuen 920an. Gaztelu bat du 1582an eraiki zuten. Felipe Bigarren agindu zuen. Herri honetako estazioei famatuenak ditu. Kandantzu izenekoa du. Balta!